Kaixo ikasle, orain ikasiko dugu nola partekatu dokumentua, karpetak edo edozein fitxategi Google Driven. Bueno, pentsatu nahi dudala hau partekatu, dokumentu hau. Egin dezaket eskubikoarekin, partekatu edo baita ere hemen daukat ikurtxoa. Partekatzeko ikurtxoa beti hori da. Bale, hemen agertzen zait norekin partekatu nahi dut, hau. Pentsatu, partekatu nahi duala erabiltzaile honekin. Eta orain esaten dit, nola nahi duzu, hau da. Zer nahi duzu dokumentu honekin egitea erabiltzaile honek. Ikusi bakarrik, ezin du ezer mugitu, ezin du ezer ezabatu. Iruzkin egile, iruzkinak, komentarioak egin ditzake dokumentu horrena, baino ezingo luke zer aldatu, eta editore izango litzake egin dezakela edo zein gauza. Hau da, gehitu ditzake esaldiak, borratu dezake zerbait, nahi duena egin dezake. Bale, nik horrela utziko dut, eta hemen jarri dezaket ohar bat. Honekin, bidali jakinarazpena bere postara iritsiko zaio mezu bat esanez partekatu dudala dokumentu hau. Hau kentzen badiot, ez zaio iritsiko zaio ohartxo honekin. Jarriko dut bidali, bale, partekatu dut. Baina beste gauza bat komentatu nahi nuke. Sarbide orokorra. Mugatua jartzen du. Mugatua jartzen badu, esan nahi du, hauek bakarrik ikusiko dutela. Nik eta ikasle bat, erabiltzaileak orain partekatu dudanak. Baina beste aukera batzuk badaude. Gure institutuko guztiek ikusi dezakete, baina beste inorkez, eta esteka duen guztiek, hau da. Edonork, interneteko edonork ikusi dezake. Nik egin beharko nuke, pentsatu, Koldo Mitxelenakok ikusten nahi dugula. Kopiatu esteka, eta esteka hau bidaltzen badut postaz edo jartzen badut webgune batean, dokumento hau ikusi dezake, ikusten duzue, ikusle, ikusi dezake Koldo Mitxelenako edonork. Hemen ere, zehaztu dezaket, iruzkingile edo editore. Hau gutxiago erabiltzen da, baina kopiatu esteka eta bidali dezaket posta elektronikoz adibidez. Egina. Ikusiko dugu aukera ezberdin horiek nola gelditzen diren. Nirekin partekatuak eta niri partekatu dizkidate, adibidez, irekitzen dut, eta ikusten duzue hemen ezin dudala, ez mugitu ezer, ez iruzkini jarri ezer. Partekatu didate bakarrik ikusteko. Eta hemen dauzkat, aukera gutxi. Beste hau, informatikaren historia. Bueno, hemen bai egin dezaket, ezin dut ezabatu ezer adibidez, baina egin dezazket iruzkinak. Ez da ezabatuko ezer, baina iruzkinak bai. Zuzendu bezala egin dezaket, jarri dezaket komentario bat, zuzenketak egin ditzaket eta iruzkinak edo komentarioak egin ditzaket. Baina ezin dut ezer borratu. Eta beste aukera editatu dezakedala. Nik hemen idatzi dezaket, edo nahi izango banu, ezabatu ere. Suprimir eta ezabatzen da. Kontuan eduki beti, nik hau ezabatuko banu ere, joaten banaiz. Fitxategia bertsio historia, hemen agertuko dela bakoitzak zer egin duen. Orduan, ezabatzen badugu zerbait ere, jabeak jakingo du nork ezabatu duen. Bueno, ikusi duzu orduan, egin daitekela. Editatzeko moduan jarri, hau da, edozein gauza egin dezakedala, iruzkinak egiteko moduan, edo bakarrik ikusteko. Horiek dira partekatzeko moduak. Bueno, agur.